Zenbatean zatozte? Bixi, xamar. 115, 113, Hobea dugu. zu bezain sasoian dago hau, Eta behar ere, bai, ezta? Mikel egin entrenatzeko? Bai, azkenean egunero elgarrekin zerbait pegatuko da. Egunean zenba kilometro, gaur esate baterako. Orain entrenamentua bukatzen ari zarete? Bai, gaur 110 kilometro ingo ditugu. 111. Eta, bueno, ez da ez gehiegi eta ez gutxi, pixka tarteko zeu zer gaurkoan, eta, bueno, nahiko buelta majoa egin dugu horren da indik. Horren da indik, Frantziar estatuan ez dago baimenduta orain etorri zareten bezala paraleloan joatea? Ez, Banaka joan beharra dago, eta naiz eta errepide txiki gehiago egon, Gipuzkoan baino, hor traba gehiago izate ditugu, eta normalean Gipuzko aldera jotze dugu. Nik uste jendeak ez duela ulertzen zergatia agian, baina binaka joan da, nik uste kotxeak errexago ikusten gaituela, taldetxo moduko bat garelako, eta bestalde aurreratzeko garaian frenatu beharra dagoelako gu aurreratzeko. Eta aldiz banaka joan ezkero, ikusteko ere zailagoa da, eta aurreratzeko tokia dagoenez jendeak ez du frenatzen. Asko behartzen altzarete Mikelekin? Batzutan bai, ondo gonean edo bere zita importanteak etortzen dianean turra zala orduan bai gehiago behartzea da, baina, bueno. Batzuetan bakarrik geratzen da, zuek jarraitu ezinik uzten zaituztelako? Bueno, nahi ez degulako jo nahi, batzuetan gogorrei egiten da, igual. Urtean zenba kilometro, Mikel? Gutxurera 30.000 bat, kotxean baina gehiago biziketan. 30.000, kotxean egiteko ere asko da. Bai, baina biziketan pentsatu neguan hilabete bakarra hartzegula atxeden eta hilabete hori izan ezik, beste 11 hilabetetan egunero bertetzen garela bizikletan, batzuetan 150 kilometro egitera, baina beste batzuetan 200. Egia nik gustoko dela, desientetan atzea edo ordu asko sartzea pixkat eskola zaharrekoa naiz, baina egia da, profesionalak 25.000-tik gora beti biltzen garela bai. Gero ala zaudet, Hala, egon behar. Bestela jai daukago. Zenbateko grasa daukazu ezuek, gorputzean? Garai desberdina izaten da. Orain, pixka denboraldian sartuta, 105-6 inguru izaten da, gantz kopurua eta nahiko kopuru bajua da. Baina gero negualdean 8-9 egotzen dugu eta erreserbak ondo betetze ditugu. 5-6 oso gutxi da. Bai, kaletik gainera nahiko arropa esenterekin ibiltzen gara nabaritzen delako, horrelako fresko sentsazio bat edukitze dugu. Baina, aldapan gora fin joateko ez dago erarik, argale egotea baino. Ondo. Hemendik etxera dena goiti bera gainera? Bai, guretzako hemen Perusnako gainean entrenamendua bukatutzat ematen dugu. Azkeneko aldapatxo hau dugu eta hemendik hori hartzunera dena berantza, pixkatankak askatzeko eta poliki entrenamendua bukatzen joateko. Ni atzetik joango naiz, kotxearekin, dutxatu eta nora eraman behar nauzu? Pentsatu dut, ni San Pedro tarra izanik, nahiz eta hoi hartzunen bizi, pixka bat nire herria erakustea. Sustraietara? Eta hori da, pixka bat nire gaztaroan eta bizitako lekuetatik eta ibiltzea gaurkoan. Zuei eskarrik asko, Ondo izan? Ibirian, iparra galtzen bada Mendebal edo ekian, besarkatuko gara Zorionik ez omen da, zeruetan gordea Askatasuna bizitza, ematen du ordea Astindu egoak, eta goazen airean zeru zabalazan Astindu egoak, astindu egoak Eta goazen airean zeru zabalazan Astindu egoak, Gero alainoa egoak sentitzean airean Gako ordoa hoa sentitu dut zurekin Emek irabastean leia begiragora Zure horbegiaren forma Hemen txibizi zarete orduan? Bai. Hoi hartzunen? Hori da. Ez da leku txarra? Ez, egia esan oso gustora 3 urte amazkit hemen eta eskualdeko herririk euskaldunena da eta egia esan gustora, oso gustora. Zen neurritako bizikleta erabiltzen duzu? Handiena, 3 taila daude 56 eta 7. Bai, eta alere gainera dezente igo behar? Bai, hemen desente jota eta gero potentziaren nahiko luzea.
Eta tropelean badira, 2 metro inguruko batzuk badira. Hainbestekoa bai, Batez ere, Europa erdialde horretan Belgiarrak eta Holandarrak eta bai, beste txirlori mota batzuk dira, bai ibilbide lauen ondo ibiltzen direnak eta mendian berriz arazoak izate dituztenak. Eta horiek nahiko altuak eta gainera pisutsuak izate dira, 80 kilotik gorakoak eta. Bueno, dutxara. Hori da, dutxatu eta bazkaltzera. Dida batean. I've been